Paisaia bera bada, herri baten tester, eman eurrek hori ulertu du laster. Nesgrafen grafitia nahi duenak azter, horman edukiko du goibe eskuinezker, parte hartu duzuen herritarroi esker. Paperetik kaletik naiz etxetik edan, hizkuntzak izaera sortzen du guregan. Eta Lazkao txikik esan zuen eran, horman dago ikusgai denontzat aukeran. Ahaztu ez dezagun zertan ari geran.